Hezkuntzan bilan talde izan gara, eta bueno, barne bildu ditugu ideia guztiak botakotu bilan taldetan atera diren ideiak, izan ere, nahiko antzerakoak izan dira bi bilan taldetan aterakatako proposamenak. Lehenik eta behin, atera den ideia orokorra eta azpimarratu nahiko genukena da, guretzako hezkuntza nazio eraikuntzatera aldaketa sozialerako hildo estrategiko izan behar duela, beraz, EH Bilduren jarduera politiko osoa busti behar duela, hori lehenengo puntu bezala, eta gero, lau hildo garrantzitsu bezala azpimarratu ditugu. Lehenengoa, pairatzen ari garen murrizketa itogarrien aurreko kontrako hildoa, bestetik, LOMCE legearen aplikazioaren kontrako dinamikaten gabea, eta maila ezberdinetako babes eta sostengua. Hirugarrenik, Euskal Herriak behar duen hezkuntza sistema propioaren aldeko dinamika eta urratsak ematearen konpromisoa, eta azkenik, hezkuntza lege propio baten oinarriak adosteko konpromisoak hartzen ditugula. Eta ideia izar edo nagusi bezala, azpimarratu duguna da, LOMCE bezalako inposak eta ororen gainetik, hezkuntza komunitate osoarekin batera, eta bere parte hartzea bermatuz, hezkuntza sistema propioaren oinarriak adostuko ditugula. Batzuk esaten dute ez dela posible, Madrildik eta Bruselatik datorrena plantillaz kopiatzea beste erremediorik ez dagoelako. Eta guk esaten dugu ezetz. Badagoela alternatiba, badagoela irtenbidea. Eta hori da, hemen erabakitzea. Euskal Herritarren beharren arabera, hemen erabakiak hartzea. Euskal Herriak behar dituen politika, ekonomiko eta sozialak, hezkuntza eta hizkuntza politikak, hemen erabakitzea.